Bihar Euskararen nazioarteko egun auspatuko dugu udalonek barne. Bilboko biztan lehen euneko berrogei baino gehiago euskaldunak edo ia euskaldunak dira. Bilbon bizi eta lan egiten dugun euskal iztunok larogeta mar nila baino gehiago gara. Bilbo euskal herrian euskaldun kopururik handien abiltzen duen gunea da. Gauza korrela eta euskarak estatus ofiziala duela kontuan izanik, ezin gara pozik egon azken urteotan udalak hartutako neurriekin. Izan ere, zenbait aurrerapen egin badira ere, ezin txikiagoak izan dira arlo gehienetan. Baionarekin batera, Euskararen ordenantzarik ez duen Euskal Herriko hiriburu bakarra da Bilbo. Udalaren erabilera planean ez da aurrera pauso garbirik egin udal langile berri guztiak euskaldunak izateko erabakirik ez dago. Euskara ikasteko diru laguntzetan aurrera baino atzera egin dugu joan den urtean laguntza kendu baitzieten oinarrizko errenta RGI delakoa kobratzen dutenei. Aurten otxarkoagako auzo elkartea antolatzen zituen euskara ikastaroei diru laguntza kendu diete. Soritzarrez Beste sari bat irabazten du urtero Bilboko udalak. Eusko jaurlaritzako elebide zerbitzuaren eta beatokiaren arabera, hizkuntza eskubideen urraketari dago kionez Bilbok lehenengo lekua betetzen du. Udal honek aurrekontuak behinbeinean onartu berri ditu. Ea jotaren botoekin bakarrik. Alderdi horre daukan gehiengo osoari esker. Berriro ere, Euskararako aurrekontua murriztu egin dute. 2000-2000 amabi ekitaldirako bosteun eta berrogeta amabos mila euro kenduta. Hau da, euneko hogeta bi hogeta amabos gutxiago eta azken bi urtetan euneko hogeta mala gutxiago. Euskara zaileko pertsonal eta funtzionamendu gaztua kentzen baditugu, datorren urtean udalonek eun eurotik amasei sentimo soilik erabiliko ditu euskararen sustapenerako. Hori bai. Adierazpen, adierazpen polita espero dugu gaur euskara zaeko arduradun baten aldetik. hitz politak. Baina realitatea bestelakoa da, eta ordua da hitzetatik egiteetara pasatzeko. Bilduren txat egun guztiak dira euskararen eguna, eta egun guztietan bultzatu behar dugu euskara osoko birkuretan, zuzenketak edota mozioak aurkestean, edo zein idazki edota ohar kaleratzean, prentzaurrekoak ematen ditugunean, hori dela eta bat gatoz bilboko euskalkan parkatu, euskal gintzako hainbat eragilek iragan maiatzean plazaratu zuten adierazpenerarekin. Bilbok euskararen ordenantza behar du. Krisi garaian bagaude ere, euskarak aurrekontu haundiagoa behar du. Euskara ikasteko dilo laguntzek unibertsalak izan behar dute. Hiriko esparru guztietan erabilera eta sustapen plan eraginkorra jarri behar dira martxan. Udalak erabilera plana berri ikusi behar du, bertan langile guztiek parte hartu behar dute, eta kontratatu berri guztiak Euskaldunak izateko erabakia hartu behar da udalak hizkuntza irizpedeak esarri behar dizkie diruz laguntzen dituen entitate guztiei, ala nola udalaren azpikontrata guztiei. Bilboko euskalgintza haintzat hartuta, udalak euskera bizi berritzeko planean parte hartzeko aukera eman behar die nahi duten eragile guztiei. Horretarako planak berak jasotzen dituen jarraipen batzordeak eratuz. Zen olako kompromisoa aurkitu du bildu kudalean bertan euskararen alde, benetan kompromiso urria, oso kompromiso eskasa ikusten dugu. Udal batzordeetan eta organoetan euskararen presentzia utza izaten da mai buruen aldetik, salbu espenak, salbu espen. Osoko bilkuretan guztiok ikusten dugu norkera biltzen duen euskera. Hauek dira bilduk proposatzen dituen neurri zehatzak, udalaren zail, zerbitzu eta ere guztietan, baita kontrataturiko eta aspi kontrataturiko enpresa guztietan ere, erritarrerekiko harreta euskaraz ere eskainiko dela bermatzeko neurriak hartzea. Elduak euskalduntzeko diru laguntzak berre sartzea, erritar guztientzat. Gazteria eta aizialdi programa guztiak eraberritzea, Bilboko aur eta gazteek programa horietan parte hartzen duten bitartean Euskaraz bizial izango direla bermatzeko. Bilboko elkarteetan Euskararen erabilera sustatzeko neurri bereziak hartzea. Izkuntza paisaian Euskararen presentzia handitzea biribilko programaren bitartez. Dendari eta ostalariekin Euskarazko errotulazioari buruzko itxarmenak egitea baita Bilboko kaleetan iragarkia jartzen dituzten enpresekin ere. Euskarazko edabideei laguntza instituzionala eta ekonomikoa ematea. Edabideak udalerri, eskualde, herrialde zein nazio maiakoak izan. Euskararen arloko kontseioaren sorrera sustatzea. Amaitzeko, bildu ez dago denaren aurka, eren egun alkateak lepuratu zigun bezala. Bildu, hainbat pertsona eta gauzaren alde dago eta zalantzarik ez Euskararen alde lan egiten du gaur bihar eta beti egunero. Zein da ordea azkuna jaunaren benetako jarrera Euskararekiko egunon esateaz aparte? Benetan ez dugu beraren aldetik Euskarariko inolako kompromisorik ikusten eta EAJaren jarrera ere argi geratu da aurrekuntu hauetan, praktikan, diruan oso urrun dago Euskara sustatzetik.